take my hand and I'll be your guide. I'll take you places that you never find. Diana, kontatu didasunagatik estatu batuetatik dator hau, Bai, makerren mugimenduak mugimendu globalak dira. Azkenean, zu ezagutza bat behar duzunean, ez zara zure ingurugiro txikira mugatzen. Baizik eta saiatzen zarela, ahalik eta gehiena ikasten, ez? Orduan, juten zara ezagutza dagoen lekura. Orduan, makerrak askotan beste hizkuntz batzuetako komunitateetan sartzen dira. Eta zentzu hortan, guk egin genuena da zan ikustea zer zegoen munduan, ze guk askotan gure iharduera egiteko behar dugu jakitea zer dagoen gaur egun, ez? Eta horren inguruan badago editorial bat O'Reilly deitzen dena, eta editorial horrek teknologiaren inguruan publikazio asko ditu. Eta guk oso jarraitzelea gara Tim O'Reillyrena. Eta orduan Tim O'Reilly jarraitzen ikusi genuen Twitterren, Twitterrean denetaz enteratzen zara, ikusi genuen Twitterrean tuiteatu zuela Kanadako Maker Fairaren inguruan. Orduan, hasi ginen ikertzen eta ikusi gendun Kanadako Maker Fairrean zer egiten zuten. Eta esan duen, hau ekarri behar dugu Bilbora. Ez dakit zelan egingo dugun, baina Bilbora ekarriko dugu, ez? Hasieran izan zen oso proiektu txikia eta proiektuaren helburua hasieran izan zen hori, behintzat egitea, ez? Eta makerrak ezagutzea, ez? Baina gero, ezagutu genituen bai Bilbao Makers eta Open Your kolektiboa eta Social Soundekin batera, gurekin batera, hasi ginen planeatzen eta ja dimentsio handiagoa hartu zuen, ez? Orduan, hasieran Social Sound bere lokalen egin behar zen gauza txikitxo bat, bihurtu zen gauza handi baten, ez? Eta horregatik gaude gaur hemen, ze azkenean handiagoa izango da dena, ez? The dream lives in you and me. Bueno, badauze kasu batzuk oso politak, adibidez tekstilak eta elektronika batzen dutenak, ez? Eta gainera berreskuratutriko tekstilak. Orduan hartzen dituzte tekstil horiek, jartzen dizkiote komponente elektronikoak, lezak, sensoreak eta tekstila gure gorpua babestu baino edo ederra ikusi baino beste funtzio bat betetzen dute. Adibidez, beldurrak kentzea. Etorriko da proiektu bat, non egingo duten umeei beldurrak kentzeko kortina bat. Gabean bakarri sentitzen diren umeak, lez teknologiekin eta hori dauzen garatzen bi pertsona etorriko dira, ez? Eta halako proiektuak. Bai, beste maker batzuk behar bada ikusgarriagoak ere etorriko dira. Izan dugu kolaborazio bat Fagorrekin, ze hori asko bilatzen dugu betiko industria eta maker hauen arteko hibridazioa, eta izan dugu kolaborazio bat Fagorrekin ekartzeko garbigailuen kontzertu bat, ez? Orduan, epiniko ditugu hainbat garbigailu lerro baten, funtzionatzen dagoen, ze hau oso bertan egingo dugu, eta bertako maker hau egingo dagoena da musika egin kakeatu garbigailu horiek musika lortzeko. All you need will be within your grasp. I got a dreamer in me. And when we reach the destination, you will see. Jakin mina pizteko era bat izan daiteke makerra izatea? Bai, noski. Makerra zuk ez duzu zure burua maker bezala definitzen eta gero egiten hasten, ez? Normalean aldrebes da. Zu egon zara egiten eta derrepente, jotari gertatu zitzaiena, ez? Egoten zara egiten eta derrepente esaten duzu, hauek bai dira makerrak, ni bai. Orduan, hauekin batuko naiz. Ze hauek behar bada neure galderen erantzuna dute eta hori horrela da bidea. Suposatzen dut sareak ere asko lagundu duela edo zabaldu duela makerren galdera horiek edo elkarlan hori bultzatzeko, ez? Noski, makerrak azkenean bilatzen dutena, badaude makerrak behar bada bakarrik dauzenak laneiten, baina maker gehienak komunitate baten parte izaten egoten dira eroso. Adibidez,
audiovisualen munduan, bai, ikus-entzunezkoen munduan, edo batez be, hau dago mugimendu interesgarria, 3D dimentsiotako impresoren munduan, ez? Hor, batzen dira, vamos, pina bat bezala, eta dekotez komunitate ezberdinak, adibidez, Clone Wars dela euren estatu mailan referentziako komunitatea. Eta hain pina dira, autobus batean etorri behar dira batzuk hemen ona Bilbora, elkarrekin egoteko, eta euren ezagutza banatzeko. in you and me. Horre espero dugu denok etortzea, hemen izango dituzu pilo bat maker zuen dudak eta gauza berriak erakusteko, eta bueno, animatzen zaituztet etortzera denok. The dreamer lives in